Egunon lagunak, zuekin San Jose ikastetxeko Euskal Herriko irratia. Gaur urtarrilaren 26 da, asteartea, eta 4. mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar naroak. Jantokiko menuaren berri emango digu, eta ondoren txiste bat kontatuko digu Pablok. Kirolak eta urtebetetzea ere esango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atleti galdu egin du Valentziaren aurka. Susaetak egin zuen bizkaitarren lehen gola, baina Negredo buelta eman zion partidari 2 gol sartuta. Adurizek penalti bat huts egin zuen eta epaileak etxeita egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Naroak, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea, jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da, osasuntsua delako. Uguznek, esango aldiguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu. Eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du ez ahaztu euritakoa hartzea. Kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Pablo. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizue. Gizon bat txori dendera sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tira eginez, gero euskaraz hitz egingo dizu. Eta eskuinekotik tira eginez, gero katalanez. Aizue eta bietatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak eta lorok arentzun zion. Zozo alakoa lurrera, joango naiz, mokoz aurrera. Eta txistea ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Ederrek. Gaur Jonen eta Amaiaren urte betetzea da. 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko eka hartzen dizkizuen zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak. Segi Euskal Herriko irratia entzuten egunero. Gero arte Bonaparte.